Kaixo lagunak, itxasiko abenturako estukoak dituzue, nik guai batez irati buruzko. Horregatik bere etxera noa iragarki bat ikusi dut. Eta doanik itxasoan bidaiatzera aukera eskaini dut. Orain gaiena, zure bitartean Petran Komakian garen historia dut zerbitzat. Agur! Ni oso piratak famatua nahi, eta Petran Komakian dut izena. Ja, ja, ja! Neri zirkuloka deitzen didate, irakarik beldurgarriena. Jo, jo, jo! Nere izena da bizkordatzen, eta itxagintzi honetako burumetan. Ni nahi zerberen alaba. Ni Marena Zirena naiz, tere zertia arrainik atzeko ara. Ni Valentin izudean naiz. Mama, nena de laguna, ni. Lehorretik 10 kilometrotara gaude kapitaina eta ez da itxagintzirik geldituko begiristan. Oso ondo bizkon, promete paregarea zaitu. Beste pirata zera nabi, beti atxor baten gila. Ni zera nahi, gure guztia, ere ari, zandaria. Ja, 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 jijiji, ja, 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 galdutak, egibat, ja, ja, ja. Lortzen ditu, jejeje, jijiji, Petrankaren laguna naiz, jo, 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 jijiji, inork ezin ditu irabazi. Petranka, ekarriko aldizu eta gatu dugun eskatza? Ekarri, bai. Zuaitz zaitu goe errearen alaba? Bai, eta zer, azkana zazuen bertxurro. Txintxoa bazara, dizu minik egin. Zure, eta altzora non izkutatzen duen jakin nahi dugu besterik ez. Ezakit, baina jasungo bakin ere dizu. Esan zerbait mugizu horrekin, ez dela itxasoera rokatu zaitu. Kapitaina barkatu baino eserek badaki. Ez du inork eskatu zure bitzik, itzulturen lanera. Eta hau berriz itzik esan gabe. Zaudera, ez deanik, lanera tromisa. Iris, bizkor dugutan egiten nama. Nire laguna zagatik zaudeti eta biztu hauekin da? Marinela izan egin gotako zituko egiten honetan. Eskari. Ez goran indaute badu joak hemenik alde egiteko. Hemen txikatzen abintzik dira. Iris, beni zurde hori beren kari zaizu.